Mai gainean jarri da prozedura judiziala o akordio baten bidez izteko aukera eta onartu egin dugu. Urteetan eta azkenengo garaietan askotan salatu dugu guztiz baldintzatuta gatozela epaiketa honetara eta baldintzatzen gaituena dela prozedura honen beraren esoikotasuna, baino batez ere auzitegi nazionalan tribunal bezala duen esoikotasuna. Horrek albideratu du egitea gure kontra zigorezkaera izugarriak, guztiz logikatik kanpo eta guztiz neurririk kanpo, eta horrek ere pentsarazten gintuen agian edo beldurtzen gintuen agian zigoroiek jasoko genituen. Askotan esan izan dugu gure kanpainan zehar ere gure helburutako bat zela inor gartzelara ez joatea, 47 lagun gehiago ez gartzelara joan behar ez izatea, eta aldi berean atzean utzi ahal izatea hau bezalako formula edo estrategiak katramilatzen gaituztenak etorkizunarekin. Eta hori kontuan hartuta eta naiz eta akordio honek ez duen suposatzen mundu guztiak edo gutako denok kartzelan sartu behar ez izatea, Jonen Parantzak eta Arantza Zuluetak sartu behar dutelako geratzen zaizkien 5 hilabete betetzera, modu kolektiboan erabaki dugu onartzea. Eta erabaki kolektibo honek oinarrian badu bi lagun hauen konpromesu eta erantzunkizuna, erabaki dutelako arlo pertsonala sakrifikatzea albideratu ahal izateko irtenbide hau. Edozein kasutan guretzako azpimarragarriena da akordio hau onartu dugula esan bezala atzean usteko iraganeko formulak eta estrategiak etorkizunari atea zabaltzen laguntzeko, eta batez ere uste dugulako gure aportaziorik eraginkorrena dela momentu honetan eta gauden posiziotik bultzatzeko benetan irtenbideen prozesu bat ireki dadin. Eta irtenbide prozesua esaten dugunean hitz egiten ari gara presoen aferaz, hitz egiten esaten ari gara presoen auzia afera konpondu egin behar dela behingoz modu urgente bezala. Hor jarri nahi dugu fokoa, hor jarriz nahi izan dugu fokoa beti gure lanarekin, eta hortan zentratu nahi dugu gure mezua gaur ere bai. Eskerrik asko.